Kaixo, ni Gari Morgado Matxo naiz, Balmaseda DBH-ko 3. mailako ataldearen tutorea, eta gaur orientazio testigantza bideo ikusi osteko 5 funtsesko konpetentzia dakarzkit bideora. Lehenengoak gelako testu inguruari eragiten dio, eta hain zuzen ere da tutoreak komunikazio gaitasuna izan behar duela, entzuten eta ulertzen jakin behar duelako, eta ikasleen beharrak eta emozioak kontuan hartu behar ditu elkarrizketa irekia eduki ahal izateko. Bigarrenik, ikastetxeko testuinguruari eragiten dion koordinazio gaitasuna jorratuko dut, hain zuzen ere, irakasleen arteko lankidetza bultzatu behar du tutoreak, eta helburu pedagogikoak bateratuta egon behar direla ziurtatu behar du. Hirugarrenik, enpatia eta laguntza emozionala funtsezkoa da, honek eragina du gelan eta familian, eta tutoreak ikasleen egoera pertsonalak ulertu behar ditu, eta babesa eta motivazioa eman behar die, eta ikasle bakoitzak behar duen beharrei bere modura erantzun. Laugarrenik, antolaketa eta ardura administratiboetan tutoreak duen bere biziko garrantzia nabarmendu behar da ikastetxeko testu inguruan, dokumentazioa eta ebaluazioaren jarraipena modu arduratsu eta eraginkorrean egin behar duelako. Eta azkenik, familiekin lankidetza eta komunikazioa ezinbestekoa da, horrek familiari eragiten dio zuzenean, hezkuntza komunitateari hain zuzen, eta gurasoekin mantendu behar du harremana tutoreak etengabe eta arretaz entzun eta elkarrizketa irekia eduki. Beraz, laburbilduz tutorearen lana ez da irakasle hutsarena, zubi lana egitea da hezkuntza komunitateen partaileen artean. Eskerrik asko.